Parlamentua hitzaren tenplua bada, jarraian gure estudioa elearen baseliza bihurtuko dugu, zer dela gauza bada gurean dauzkagulako jada, gure parlamentarien solasaldiko kideak. Gainera, jakinda, ekainaren 26an demokraziaren festa izanen dugula, irudikatzen ditugu alai eta kontent erronka berri horri begira. Gero abaiko parlamentari Jokin Kastiella, egunon. Egunon, Juan Cruz. Zemu zara? Ongi esan beharko. Oraintxari nintzen hausnarrean, ezta? Abenduaren 20koa demokraziaren festa izan bazen, akaso esan beharko dugu, ekainaren 26 hori demokraziaren afterraguerra izanen dela, dorrago zerbait, edo? Ieha! Mugazengo esaltzera bai. Gogotxu nola begiratzen diozu. Kampainak beti normala nola gogotxu eta gogo honez hartu izan hori ditugu, baina ja errepikapena denean agian pixan nekatuta ere. Bueno, badakit EH Bilduko Bakartxo Ruiz ongitorri gurera, lehenik eta behin. Badakit txisten merke samarra izan dela nirea, baina datak berak bultzatzen du pixkat horretara, ezta? Izan ere festagiroan izanen gara, San Ferminen atarian, San Juanetan murgildurik, eta horren kontura oroitu naiz atzo Gorka berezi hartuak Oligorriak, argiako kazetariak eta txiolari ezagunak ziren zerbaitekin horrek bere ondorioak ekar ditzakela, bere ondorioak hautetxontzietan. Eta adibidetzat jartzen zuen Hernani, izan ere larun batean festa handia daukate eta berak esaten zuen, bueno, segun ze erabilera egiten zen alkoholarena eta drogena ondorio latzak izan zitezkeen eta esaldi batean laburbiltzen zuen. Atzo sekulako atxurra, sekulako legatza, sekulako kolokoia harrapatu nuen eta azkenean Ciudadanosi eman nion bozka. Bueno, ikusiko dugu, ez? Nik uste dute hauteskunde hauek errepikatzea, ez gaitasun baten ondorio dela, eta datak, segurazki ez direla honenak arrotxapeako jaien eta San Ferminen arteko. Bai, baina arrotxapeako jaien lehenago dira, okerrez banaiz. Ekainaren herrialdean. Bai, pixkat goizeseago. Ezarri behar dugu oraindik Euskal Herri Irratiko kolaboratzaileon afariaren data eta normalean biak batera datoz, eta eta magostean edo noiz tokatuko den. Joseba Ezolaza, izquierda ezkerra. Bai, egunon. Bueno, afterrauerrarena ja ezin dugu gehiago zukutu, beraz, kontu kontzeptualak. Bipartidismoaren amaierak zer ekarriko, eta bi hauteskundismoa, erran baita bi hauteskunde egin dituztela. Bai, eta ni uste dut politikaren fama kaskarra indartzen duela hau ere, ez? Orduan, beraz, txarra da. Bueno, zer gertatu da izan daiteke galdera, baina horretan murgildu horretik parlamentura joko dugu, izan ere kontrol gelatik esaten didate dagoeneko prest daukagula Maialen Guarte lankidea, badakizue gaur Nafarroako parlamentuan eratzekoa zela Nafarroako kutxaren inguruko ikerketa batzordea, 3 minutu barru gertatuko da hori, gauzak ongi, erran nahi baita ordutegia zehazki betetzen badute, eta parlamentuan daukagu esan bezala Maialen, eguna Maialen? Eguna zuei ere. Zer giro legebiltzarrean? Bueno, ikusmin handia sortu du kan ikertzeko batzorde eraketa honek, komunikabide ugari elkartu gara orain une honetan areto honen kanpoaldean, argazkilariak, telebistako kamerak irratitako esatariak ere hemen bildu gara, eta parlamentarien zain gaude, hasi dira batzuk iristen, eta dakizuenez, bigarren aldiz eginen duten Nafarroko kutxaren desagerpenaren zergatiak ikertzeko batzordea hemen parlamentuan, 9:30 zuk esan bezala osatuko dute batzordea, eta ez ustekorik ezean, geroa baiko Unai Ugalde izanen da presidentea. Geroa EH Bilduk, Podemos alduguk, Izquierda Ezkerrak eta PSNek albidetu dute batzordearen eraketa hori bai, lehenengo lauen proposamena izanik, Alderdi Sozialistak alde bozkatu zuen. Eta jakin duguna ere, zein parlamentarik osatuko duten batzar hau. Eta, bueno, esanen dizuet, UPNeko Luis Casado eta Luis Zarraluki egonen direla, geroa baiko Koldo Martínez eta Unai Ugalde izanen direla, azken hau presidente izanik, EH Bilduko Adolfo Araiz eta Arantxa Izurriaga, Podemos alduguko Laura Pérez eta Teresa F, PSNeko Guzmán Garmendi eta Inma Jurio, PPko Ana Beltrán, eta Izquierda Ezkerrako Marisa de Simón izanen dira batzorde honetan. Eta oraingoan, zein izanen da xedea, Nafarroko kutxak izan zituen zereginak eta aurrera eramandako ekimenak aztertuko dituzte beste behin parlamentuan, eta horien guztien informazioa ikuskatuta, kan desagertzea zerk eragin zuen jakiteko aukera izanen dela uste dute. Finanziazio entitate izateari zergatik utzi zion jakitea da gakoa, eta horrez gain, ordezkari politikoen jokaera, jarrera eta asmoak aztertuko dituzte, eta hala, ardurak eskatuko ditu, jokaldiren bat okerra izan bada.
kanen kudeatzaileen jarduna ere aztertuko dute, eta egun kaneko ondarea zertan den ere ikertuko dute. Eta diogunez, gaur hasiko da lanean ikerketa batzorde hau, eta irailaren 30ean amaitutzat eman dezakete euren zeregina, hori bai, argitu gabeko gaiak geratuko balira, denboran gehiago luza liteke batzorde hau. Eta aipatu dugu Juan Cruz, bigarren aldia dela parlamentuan ikerketa batzordea eratzen dena, iazko urtarrian eratu zen lehen ura, eta alderdi zenbaiteko parlamentariek kritikatu zuten garai hartan, eskatutako informazio asko ez dela iritsi eta behar bezalako lana ezin izan zela egin. Eta, gauzak argitze aldera, bigarren bat osatuko dute gaur hemen parlamentuan. Bada, estimatua dago, Maialen, gai honen inguruan askotan mintzatu gara, mai honen bueltan, ebauzue ronda azkar bat eginen dugu, eta gero helduko diogu berriz hauteskundeen gaiari. Jokin, zer ekar dezake batzorde honek? Ez dakit zer ekar dezake, baina, azken finean igual gardentasuna, ekar dezake konparatuz berezeki iaz egin zen batzordearekin, jakin dezagun batzorde hura azkenean egin zen garaian gainera urtarrian ia iraungitze epe horrekin edo hauteskundeak gertu ikusita izan zen PSN-eren jugada elektoralista bat edo gutxienez bere irudia zuritzeko jarduera bat. Argi dagoena da Nafarroako kutxa edo Nafar guztion kutxa hori egun ez dela horrela, ez dela Nafar guztion kutxa, baizik eta beste entitate handiago baten parte bat eta parte horren barruan zati txiki bat badela Nafar gobernuarena edo Nafarrona, baino bere balioa ere 1.000 milioi euro baino gutxiagokoa dela egun, eta Nafarrok ez dugula azalpenik jaso edo iaz egin zen batzorde hark ez digula inolako zalantzarik argitu. Orduan, nire ustez, alderdi politikon erantzukizuna da, Nafarroi argitzea edo gardentasun jarduera hori egitea ikus dezagun ze gertatu zen. Nik oraindik ezakit ze gertatu zen, iazko batzordura anterkitxo bat izan zelako besterik ez. Agerpen pilo bat eskatu ziren eta ez ziren erdia ere egin. Orduan, gutxienez, aurretik epaia egin aurretik, nik gardentasuna nahiko nuke batzorde honetatik. Agerraldiak aipatu ditu Jokinek, bakartxo Arestian albistegia, Mikel Lujandalankideak galdetzen zuen, zehazki noiz joanen den zerbera. Hori dela jakiminik handien egiten diona. Bueno, gaur eratuko da batzordea eta plangintza bat egin beharko da, ezta? Aurreko legegintzalditik gelditu zen hainbat eta hainbat informazio jasotzeko, oraindik ere, eta egon da, Jokinek dioenarekin, nik uste dut badagoela beste elementu bat, eta da fundazioaren esku dagoen informazio guztia, eta ez dezagun ahaztu, fundazioa momentu honetan osatzen duten pertsonek, uko egin diotela informazio hori mateari, pertsona horiek UPN-ek atzez, modu digitalean jarritako pertsonak direla, eta lehenik eta behin traba hori oztopori gainditu beharko da. Eta lehenik eta behin, nire ustez, horrek izan behar du lehentasuna, informazioa eskuratzea. Informazio horrekin batera, dokumentazio horrekin batera, agerraldiak zeintzuk, noiz, eta zertarako ongi pentsatu beharko dira, baina segurazki zuk aipatu duzun horrek pasa beharko du parlamentutik, dozen modutan, eta amaitzeko nik uste helburua behar duela gardentasuna, eta azkenean azalpen garbi bat ateratzea. Asko idatzi da horren inguruan, baina oraindik ere ikustut erantzukizun politikoak argitzeke daudela, ezta? Hainbat erabaki hartu ziren, erabaki politikoak, gobernuak, UPN-eren gobernuak, bazeukan erantzukizun bat kontrol hori egitekoa, jarraipen hori egitekoa, eta emaitza ikusita garbi dago, nire ustez, etzela egon. Beraz, hori guztia mahai gainean jarri behar da. Joseba, zer diozu? Bai, ardura politikoaren garaia da hau ere, eta horregatik uste dut eztabaida politiko honen aurrean oso garrantzitsua da, eta bakartxok esan duen bezala, ez dugun informazioaren kudeaketa, nik uste dut gako ikaragarri bat da, eta horretarako adibidez, oso garrantzitsua iruditzen zait astelen honetan gertatu behar dena, ez? Nafarroko parlamentuak ordezkatzen duten 3 ordezkari horiek aukeratu egin behar dira.
kontutan hartu behar dugu 2013-tik 3 ordezkari Nafarroko parlamentuak aukeratu behar dituen ordezkari horiek, nolait ere ez direla bere posizioan jarri, ez? Orduan, orain, kan fundazioan 9tik bakarrik Nafarroko gobernutik daude, orduan gure ordezkariak hor ez daude. Nik uste dut, astelehen honetan, aukera hori eman behar zaio Nafarroko parlamentuari reglamentu berri bat aprobatuz eta hauteskunde edo ordezkari prozesu bat argitu. Informazioa jasotzeko, epaileek berriro Guardia Zibila bidali behar ez duten. Guardia Zibilaren bitartez eskuratu ziren zenbait. Kontutan hartu behar dugu zein izan zen kontekstua, eta navarrista hoien eskuetan desagertu izan zela Nafarrako kutxa, kontutan hartuz gure instrumentu ekonomiko garrantzitsua zen hori desagertu izan zen beraien esku, ez? Enrique Goñi, Asiai, Miguel Sanz eta guzti horiek, ez? Eta nik uste dut, hor bere Nafarroako ereduari eta bere eredu ekonomikoari ere, nik kritika politikoa egitea, garrantzitsua dela uste dut, ez? Desagerpena eredu politiko eta eredu ekonomiko horren isla delako ere. Ez da bakarrik kudeak eta txarra eman zelako, hori batez ere, baina baita ere bere eredu politikoa hori zelako. Behar zuten sekulako, ez dakit, Nafarro goia, ez? Washingtonen irek egin zuten sukursal bat, Gendulain behar zuten ere, Zirkuito Los Arcos behar zuten ere, bere amestutako Nafarro hori eratzeko, eta hor eredu politiko bat dago ere, hor gibelean, eta eredu ekonomiko bat dago, eta ni uste dut ere, momentu honetan ardura politikoen momentuan ere hori kritikatzeko momentua dela ere. Osasuna ere sartzen alda horretan. Bueno, bai, Osasuna, bai, eta Champion Liga, bai. Nafarroko kutxa Washingtonera bidalin ez zuten, eta Osasunarekin Champion Liga. Nik besterik gabe komentatzeko, atentzioa eman dit, orain Maialeni entzunda, UPNek izendatu dituen bi izenak, ez ezer kontraudalako. Osasuna aipatu dugu eta ematen zuen pixe bat, hasierako 11koaren berri ematen altzen. Bai, ez, baina harritu nau. Adolfo Araiz eta Marisa de Simón, edo, bueno, en fin. Ez, harritu nau, zentzu batean, eta Luis Casado eta Zarraluki, en fin, oso parlamentario finak izan daitezke, ala ez, baina harritzen nau, en fin, Esparza bertan ez egotea, Carlos García Danero bertan ez egotea, eta orduan nik uste atzean, interpretazioaren bat egon daitekela UPNek, eta kontuan hartu, aurreko ikerketa batzordean UPNek enpeinu berezia jarri zuela ikerketa batzorde hori presiditzeko ere, eta Sergio Sayas izan zen lehendakaria, gogora ekarri nahiko nuke, eta oraingoan ematen du izendapen hoiekin bintzat bozeramale eta bozeramale ordea ez daude, hori adierazgarria da. Eta zein da interpretazioa, bigarren mailak ordezkaritza jarri nahi izan dutela, kentzeko garrantzirik ematen ez diotela irudikatu nahi izatea. UPN berriarekin eta hor nola baiteko mugarria. Irakurketa interesgarria da. Ongi irutzen bazaizue, salto eginen dugu hauteskunden kontura. Izan ere, Arestian ere esan dugu, ekainaren 26an izanen dugula demokraziaren after hour. Eta horri begira jarriko gara, Nafarroatik begiratu nahi diogu, baina horren aurretik begira da orokortxo bat ere egineko genuke jokin zer demontre gertatu da Madrigo diputatuen kongresuan, Espainiako diputatuen kongresuan, azkenean gobernurik egon ez dadin. Nire ustez, eta hau nire iritzia da, baina nila iruditzen zait egon dela borondate hori. Gobernurik ez egotearen borondatea. Azkenean 2 hilabetez ikusi dugu nola aritu diren gora eta bera jakinda gehiengoak zeintzuk diren eta zein den akordiotara iristeko bidea eta erabat argi ikus daiteke bai PSOEk egin duen papera bertan elkar ikus ezin dezaketen bi alderdiekin, Ciudadanos eta Podemos zaku berean sartu nahi izatea paktu batera iristeko, eta nire ustez hiritargoak inoiz ez luke hori zentzuntzat emango, eta PSOEko jendeak berak nik uste dut ere ez duela inoiz sinestu. Beraz, iritsi gara epe amaierara nire ustez borondate osoz iritsi nahi izan dutelako batzuek. Ezakit zertara, jolasa ezakit nondikan nora izan ote zen, ezakit hor
PP eta PSOEren arteko itunen bat edo zeozer ere agortzeko asmoa omen zegoen eta ez dira iritsi. Ez dakit iritziak dira denak, baina aleren nire ustez borondate eza egon da. Gaur Foru Prentsan ezoiko kontu bat ikusi dugu, eta izan da Kordobiako Egunkariak eta Guartekoak bat egin dutela irakurketa gertaturikoaren irakurketa egiteko tenorean, biok politikarien porrot moduan da akusate gertaturikoa bat altzatoz irakurketa horrekin. Bai, lehenengo hitzetan hori esan dut, politikaren fama kaskarra noritere indartzen du hori, politikak akordioetarako heltzeko instrumentu bat delako, eta akordioetara ez baldin batzara heltzen eta gobernurik ez baldin baduzu egiten, porrota dago eta hori desprestigio pausu horiek nabarmentzen dira. Ni uste dut ere lehenengo egunetik estrategia eta taktikak indar gehiegi izan dutela antzeslan honetan eta askotan ez diotela gizarteari begiratu, baizik eta bere interes propioetara, interes elektoraletara. Eta guztiok badakigu mundu politikan, mundu sindikalean edo bizitzarruntan lerro gorriak definitzen baldin badituzu, akordiorako gaitasuna ez duzula. Hori da, lehenengo lekzioa ikasten duzuna hori da. Akordiotara, heldu nahi ez baldin baduzu, lerro gorria jarri. Hori da, noraitere erabaki hoberena akordiorik esateatzeko. Arestian aipatzen genuen zer dioten goiburu nagusian Diario de Noticiasek eta Diario de Navarrak atentzio eman dit Gararen editorialaren izenburua, gainera lehen horri aldean zetorren eta zen botoa ematea, herritarrek botoa ematea sekula ez dela albiste txarra, bat altzatoz horrekin bakartxo. Bueno, neurri batean bai, ez? Kanpaina bati aurregin behar zaionean, ez duzu beti hain modu baikorrean planteatzen, baina bueno, ez gaitasuna gerian gelditu da, porrota borondate eza, segurazki denetarik egon da, baina bueno, nik uste dute funtsean ondorio bat atera baldin badaiteke da, Espainian, momentu honetan behintzat, aldaketarako aukerarik ez dela egon, zaila dela egotea gainera, eta gutxiago benetako aldaketa izan daitekeena. Ustute PSOEk erakutsi duen jarrera itxiak itxi dituela, ateak beste zein hauteskunde berriek aldatzen aldutela indar oreka hori? Nik uste dute PSOEk nahikoa lan izango duela bere buruarekin, zaila izango dela, dozen modutan bestelako indar korrelazio bat egitea, benetako estaduaren, benetako demokratizazioaren ikuspegitik. Nafarroan tamalez oso ongi dakigu. Balizko aldaketa bat alderdi sozialistaren eskutan dagoen neurrian, emaitza behintzat hemen urtetan izan dugu. Eta, bueno, ikusiko dugu nola planteatzen den. Desde luego, uste dute jendarteak nahiko naskatuta amaitu duela prozesu honetan guztian, iruditzen zait eta dos nago Josebarekin, antzerki lan desente ikusi dugula, benetako politika baino, eta mugimendu asko kanpora begira izan direla. Gehiago, azkenean 4 hilabete, dakite galdutzat, edo alderdi bakoitzak, edo alderdi batzuk behintzat, beraien posizioa hobetzeari begira, egindako keinuak direla, ikusiko dugu, zertan galditzen den errepikapen batzutan. Baina nire ustez, antzerkia zaparte ere, edo antzerki horretan gutxienez, striptease ere kutsu bat ikusi diogu, ez azkenean bakoitzak agertu politika espektakulu edo ikusgarria. Espektakulu baino gehiago ikusteko ere bakoitzak ere nondik nora egin duen, edo zeintzuk ziren azkenean bere printzipioak edo bere politikagintza moduak, eta Podemos ez egoteako haintxe bertan esan nahi nuenarekin, pixkat izorratzeit, baina azkenean, derragon gaur aldugukoak ez daudela, zuzen ere ikerketa batzorrean daudelako, Ainhoa Aznarez, eta Laura Pérez, haien ordezkaria gure solasaldietan. Eta, nik esan nahi gunuke, distantziatik edo, baina, Podemosek eduki zezakeen, kutsu berritzaile hori, edo politika berriaren abanderatuak omen ziren, eta egin zuten lehen gauza, bize edo lehendakaritza orde bat eskatzea izan zen, hori da, politika gintza zaharraren estandartea edo, azkenean karguen banaketa hori
ikusi genuen lehen egunetik. Orduan, nire ustez ere, hilabete hauek balio izan dute ikusteko bakoitzaren postulanteak edo zeintzuk diren eta zerri eman dioten garrantzia gobernu bat eratzerako orduan. Eta, Josebak zion ere, niri gutxienez, marra gorri horiek ez zaizkit gaizki iruditzen, azken finean zuk ere zenioen aurreko astean, ideien politika gintza horretan bakoitzak ere bere marra gorriak ditu, eta inork ez du ukatuko, beraz du akordio batetara iristean, jakin beharko duzu aurrekoak noraino utziko dizun iristen, eta zu zeuk ere jakin beharko duzu noraino zauden lagatzeko prest, eta bertan gardentasun inguru horretan ere bakoitzak bere kartak agerian dituenean ikusi beharko dugu nora iris gaitezke, baina esan duena, borondatek ez badago inora iristeko, normalean jendea ez da inora iristen. Baina, barkatu nahi dura, zuk baldin badakizu aurretik, zure lerro gorriak bestearentzako jaso ezinak diren, baldin badira, pues, karo, negoziaketarako estiloa ja hausten da, ez? Hori esan nahi nuen, Bueno, tira. Nafarroatik begiratu nahi diogu honin guziari, eta horri egiten hasita gogora datorkit Bernardo Atxagaren aspaldiko liburuska bat, 2 leter jaso nituen oso denbora gutxian. Hau da, 2 hauteskunde deialdi jaso ditu aldaketaren gobernuak oso denbora gutxian, eta ez dakit hori oso albiste una den aldaketaren gobernuarentzat, Bakartxo. Bueno, gobernuarentzat bastakit, nik deslogo gobernuarekin ez dut lotzen. Gehiago gobernua sustengatzen dugun eremu horretan. Formulazioa kaso ez da behar bezain fina izan. Bai, diferentea da. Gobernua gauza bada, aldaketaren esparruaz. Itzengo nukenik gehiago, eta hori osatzen dugun, lau indarre politiko ez da? Bueno, hauteskunde hauek eta Bilduren ikuspegitik, garbi dago, Espainiako hauteskunde batzuk baz direla guretzat jokalekurik errezena, uste dut hori agerikoa dela, baina horregatik, bai abenduan eta bai orain, planteamendu bat egiten dugu, eta oraindik eta niri ere pena pizka bat ematen dit gaur aldugukoak gurekin ez egotearekin oi bezala, eta gaia ateratzen denean, pizka bat gaia lusatzen dutelako, ez daukatelako erantzun garbirik askotan honetaz, ez? Baina nik uste dute aukera paregabea izan genezakeela benetan esparru hori sendotzeko eta estatuan egon liteken balizko aldaketa horren baitarako beste diputatu bat Perezen adierazpen batzuk entzun ditugu, konparaziora, eta ark zioen bere garaian jada ahalduguko militanteek erabaki zutela bakarka joatea abenduaren 20an, eta pentsatzekoa dela erabakiare pikatuko dela, baina dena aztertzeko prest daudela, ezta? Gutxi gora bera, orain arte finkatu duten posizioa hori da. Diotu gora ekartze aldera. Koalizioa osatzeko aukeraz, zuk zer diozu, Joseba Ezeolaza? Posten naiz galdera hori. Galdera azten ere mintzatu ginen gai honetaz, errepikatu beharko dugu, edo sakondu beharko dugu honetan. Bakartxo lehen esan du, maitzak errepikatzeko posibilitate handia dagola, baina nik uste dut ere, batze lan hori Podemos, Ezker Batua, Batzarre, Txunta Aragonesista, Kompromis, Marea eta Inkomunen arteko batze lana hori egiten baldin bada, elementu berri bat dago mai gainean, eta hori behar bada ere eragina izan aldu ere emaitzetan, eta ez emaitzak ez errepikatzeko. Bi arrazoiengatik, behar bada ilusioa piztu aldelako, eta batez ere sorpaso famatu hori ere eman aldelako plataforma hortatik. Eta dont legearen gatik, ez da? Eta dont legearen gatik, nola ez? Berazu, bategite horren alde, Podemosekin bategitearen alde? Hori nabaria da, nik askotan iritzi artikulu... Eta Nafarroan koalizio handiagoa, osatzearen alde, kontra? Ez, bueno... Espaitu zau, aipatu. Bai, esango dut. Ni Podemosekin batzelan hori egitearen aldenago, eta hori bakarrik egiteko aldenago, ez? Nik uste dut, estatuaren eredua, estatuaren modeloa desberdina dela EH Bildurekin, eta gero abairekin konparatuz. Nik uste dut, batzelan hori estatu mailan ematen baldin bada, Nafarroan ere horrela ematea. Espero baietz, orain ari gara horren inguruan eztabaidatzen. Nik suposatzen dut baietz, baina hala ere ez dut ere afari bat jokatuko. Azkeneko garai hauetan politika oso irekia dago. Orduan ez dakit. Ni suposatzen dut baietz, baina
ez dakit. Jokin, entzun da Josebak zer dioen, jakinda Laura Perezek zer nolako adirazpenak egin dituen gai honen gainean, balirudike lauko koalizioaren ezinezkoa izanen dela. Biko koalizioaren aukera aztertzen ari zarete? Ba, nik hori ezin jakin. Errani baita gero, Abairen eta EH Bilduren arteko koalizioaren aukera aztertzen ari zarete? Ba, nik ezin jakin, hori nagusiek jakinen duten, eta zakitagian aztertzen egon gedura, zakit, eta bueno, azkenean zilegi iruditzen zaite, bai Podemos eta bai Izquierda Ezkerraren jarrera, eta gero abaik bere hausnarketa egin beharko du, eta jakin oraintxe bertan ze aukerak ditugun mai gainean hauteskundetara aurkezteko, eta hauteskundetara aurkeztuko garela argi dago, eta zein formatutan, ba, aukera hitz egin behar eta hautatu behar, larun batean bertan badugu gero abaik batzarra, horren inguruan hitz egiteko eta hausnarketa azkar hori egiteko, ze okeraz banago maiatzaren 12 inguruan edo aurkeztu behar koalizioak, orduan, orain ezin erantzun, baina lasai egon azkar batean erantzun beharko, eta jakingo duzulako zein den erantzuna, eta horretan geratu behar. Nola zenek usakezuk bakartxo biko koalizio horren aukera? Nik pasaden astean, segurazki gainera mugak gainditutan iritzi personal eman nuen. Sakon dezagun, zure iritzi pertsonal horretan. Ez, baina gero hartu nintzeta egia da. Hemen ona ez gatoz iritzi personalak ematera, argita garbi. Nik EH Bilduren... eskertzen dira. Bai, baina nik uste dute batzuetan zintzotasun ariketak egin behar direla, baina egia da EH Bildun ez dagoela gaia aztertuta, ez dago erabakia, ez dago proposamenik ere, eta guke astelenean egingo dugu herrialdeko batzar potoloa, eta bertan aztertuko ditugu, bai hauteskundetara aurkezteko modua, zerrendak nola planteatu, eta bar. Atzo Jose Rasenar eta Martxelo Díaz eduki genituen Maionen bueltan, eta esan zuten beharra baduzuela bio, baina arazoak bat egiteko ere, bai, azken boladan, alor sozialean, konparazioa Arostegiaren gainean, jarrera kontrajarriak uki dituzuelako, eta gero profil propioa markatzeko beharra ere baduzuelako Nafarroara begira. Nik uste dut edozen modutan, eta Izquierda Ezkerra eta Podemosen jarrera, ere, oso zilegi da, baina nik uste dut benetan aukera galduko litzatekela alderdi sozialistari diputatu hori kentzeko eta benetako aldaketa baten alde jartzeko 3 diputatu atera litezke aldaketan. Nik uste dut formula eraginkorrena hori dela. Nafarroan de facto badagoen indar korrelazio hori, estaduan ere gertalitekeen balizko aldaketaren alde jartzea. Eta nik uste benetan aldaketa... Matematikek hori diote, akaso, Joseba? Bai, baina eraginkorrak izatea matematikan ez du esan nahi eraginkorrak izatea sozialki edo politikoki. Bai, baina aurrekoan ere gauza bera esan izun, esan zenuen, garbi dago, hemen ez dugu inoren gainatuko gure estaduaren eredua diferentea da. Aztekonik estadu propio bat nahiko nukelako. Primeran. Hori da, bakoitzaren helburu politikoa azken, eta gure hildo politikoa. Baina guk hauteskunde hauetan egiten dugun planteamendua eta horregatik aurkezten gara, eta momentu honetan ditugun 2 diputatuek aldaketaren aldeko diputatuak izango lirateke benetako aukera balego, eta Marian Beitialarrangoitiak horrela esan zuen. Orduan guk planteatzen dugu, zail ikusten dugula, estaduan benetako aldaketarik egotea, baina guk demokratizazio hori 3 ardatzen inguruan planteatzen dugu, eta horretan ados gaude eskubide sozialetan, teorian ados gaude, erabakitze eskubidean, askatasun demokratikoetan, benetako bake prozesu bat irekitzeko momentuan, eta hori da gure aspirazioa, eta hori da gure planteamendua Madrilera eramaten duguna. Beraz, nik uste minimo horren baitan, badagoela aukerarik askoz ere, urratsak emateko. Nafarroan askoz ere akordio sakonagoetara heldu gara ezberdinen artean. Beraz...
Bueno, gure helburua ez da bakarrik diputatu gehiago ateratzea. Behintzat nire helburua, batzarre bezala esaten dute horren gainera da. Nik uste nuen baiet. Ez hori bakarrik esan nuen, baizik eta esker soziala indartzea. Eta hori norekin egiten dugu, gurekin amankomunezko balore, ideologia, trajektoria eta lehentasun sozialak dituztenekin. Nik badakit, adibidez, zuen Iruñeko eredua eta nere eredua berdina da. Begiratzen diogu Iruñari begi batzuekin, ez? Baina badakit ere polo ezkertiar hori eratzeko eta indartzeko zuek ez duzutela helburu horietan, nik bai, adibidez, ez? Katalunian bai, eta Galizian bai, eta Valentzian ere bai, indar independentistekin sortu dira mareak, ez da? KUP eta Eskerra Republikana kanpoan daude. Ez, baina Esker Soberanista, eta benega, zer da? Baina KUP dela EH Bilduren behar bada nahi politikoa, ez dago. EH Bilduren zati batean. Bueno, zati bat, bai, barkatu. Ez dago hor konfluentzia edo batze lan horretan. Baina badaude. Ez da ere Eskerra Republikana, bueno, ereduak eredu... Baina indar independentistak eta soberanistak badaude mareetan, ez? Ikusten da ere, estatu mailan nola askotan ere Podemosek aipatzen duen, ez? Ala Valentzian edo Valentziarriran egindako aldaketa hori. Nafarroako aldaketa inoiz ez dute aipatzen agian ere estatu mailan eta oso zilegi iruditzen zait gainera norberak duen estatu eredua kutsatzen duelako edo azkenean nazionalismo espainiar hori ere ezker aldean edo ezkerreko polo horretan ere existetzen denez nire ustez zikintzen duelako eta ausartuko nintzateke esatera aldaketa eraginkorrenetariko bat Nafarroakoa dela, baina inoiz ez urtzula entzungo estatu mailako ez Izquierda Unidako ez Podemoseko agintari bat Nafar erako aldaketa hori goraipatzen Madrilen bederen ona etortzen direnean bai eta orain gutxi ikusi genuen. Hori, Laura eta Ainoa... Bai, hori sebera pentsatzen garen etortzen diren horrengoan, ze behar handia daukago, hauteskundeak hurbiltzen ari diren honetan. Mugitu beharko duzu, izan ere, irudipena daukat, denbora gutxi geratzen zaigu, baina aipatu nahi dut, irudipena daukat beste batzuek dagoeneko hauteskunde kanpaina martxan dutela, konparaziora, UPN kongresua egin zuen iragan igandean, baluarten, hor Javier Esparzak berretxe zuen bere lidergoa, alderdi regionalistan, eta nire atentzioa emateko modukoak iruditu zitzaidan, begitandu zitzaidan, Euskararen gainean egin zituen adierazpenak, izan ere, nabarmendu zuen Nafarroako gobernu berri egiten ari den gauza bakarra dela euskaldun izatzea, hain justu Nafarroa Euskal Herrian sartu alizateko pistolekin zein gabe, hau da, euskalduntzea eta pistolak lotu zituen esaldi bakarrean. Hauteskunde klabean ulertu behar dugu edo nola? Eta ez bakarrik hori, nire ardura ematen didana da, sekulako txalo zaparra da egon zela, hori esaten zuen eta gurra euskaraz egin zuenean, barreak izan ziren. D-ereduaren, zonalde ez euskaldunan, D-ereduaren kontra egin zuenean, sekulako, Martxelo Díaz beste gunean esan zuen, sekulako txalo zaparra da zegoen, eta hori niri ikaragarria iruditzen zait, eskubide baten kontra egitea, txaloak eragitea. Gaur, denoi gomendatzen dizuet, ez baldin baduzu irakurri, Berria egunkarian Jose Rasenarren artikulo benetan, mamitsua eta zorrotza, Esparzak bere oinari tiro egin zion, eta zuzen, hemen aipatzen ari garen adibide hoietaz, euskaraz agurra egin parreak azaldu, eta gero bere burua justifikatu behar izatea, ez bastandarrintza, zen agurra. Oso dirazgarria iruditu zitzaidan, biharamunean Diario Navarran azalean eta barruko herrialdeetan, euskararen gaineko adierazpen horien inguruko aipamena oso izki txikitan zetorrela iskin batean. Eta dena zen, lidergoa berretxita, zuzendaritzaren 175 berritu da, berrikuntza, eta, nik uste hori ere zerbait seinale izan daiteke. Berrikuntza 175 aldatu da zuzendaritzan, baina mezuak. Zer egin duen. Eta sektore ultrek irabazi dutela agerikoa denez, nik uste dut betikoa eta marmotaren egunean jarrituko dugula. Da ez gaitasuna, Osa, esaten dena eta egiten dena batzeko. Eta zuk diozu muturreko sektorek irabazi dutela. Bai, zalantzari gabe. Nik ez dakidana da UPN muturrekoa ez den sektorerik omen dagoen, edo beste eguneko azken. Bai, nik uste dut badagoena. Bueno, egon ez dakit badagoen, baina ez dakit adierazgarria den edo ez, edo inoiz muturrekoa ez den sektore horrek omen duen irabazteko edo gehiengoa izateko aukerarik. Batzuk zioten UPN zarago horma besterik ez zegoela, baina antza horma horrek izena bizenak baditu, Ana Beltran, ez da, eskuinetik saiatzen ari baita aurrera. Sekulako papera gainera egiten ari da.
Sekulakoa bai. Nola ikusi zenituen zuek adierazpen horiek euskararen gainean, Jokin? Iruditzen zait, Nafar gobernua azken 20 urtetan izan denaren argazki leialena. Inoiz ez gaituzte engainatu edo gutxienez, inoiz ez dugu zalantzarik eduki zein den euskararekiko UPNek izan duen jarrera eta UPNren ordezkariek ere publikoki agertu izan dute. Edo denok oroituko dugu Bartzina esanez, Madrileko telebista hori bai, telebista honer eskuinetara bai ez dagoela ezerrez. Esanez, hori pairen implantaketa edo bazela euskarari frenoa jartzeko. Hori da hien jarrera eta pero pistolekin lotzea edo ez lotzea. Lotxagarri iruditzen zait, baina hain lotxagarri iruditzen zait garazia egiten diala edo gutxienez ez dakit norbaitek Carlos Casimiro Salvador UPNren diputatu azken urtetan jarraitu izan badugu Madrilen. Primariak egiten badituzte, Salvador joanen alda, Madrila. Ez dakit, baina nahiko divertigarria da tipo hau ikustea osasungintzari buruz hitz egitea eta ere ateratzea.